5 kontinenteak debagoienan. Munduko zaporeak, usainak, koloreak, musikak, ikuskizunak debagoienean Mundumira jaialdian. Euskal Herria aldizkariak eta debagoieneko mankomunitateak duela 7 urte hasitako proiektuak beste ekinaldi bat izan du, oraingoan Elgetan. Kulturalistasuna, lurraldeen jasangarritasuna eta herri eta pertsonen arteko elkartasuna oinarri, Mundumira jaialdiaren 7. edizio honek eman ditu 2011 honetan bereak. Mano. Hacemos todo el proceso, vamos, compramos la tela en blanco, hacemos la prenda y luego hacemos todo el estampado, el teñido, vamos. Títer es algo un poco especial y más receptivo a la gente en algunos sitios que en otros de España. Y aquí, bueno, da gusto, la verdad que da gusto jugar con los niños. Bueno, pues mira, hacía 2 años que no participaba porque yo soy de las que digo que la artesanía hay que cuidar y como vendía en feria de artesanía y lo que había era compraventa, que sí que podría ser artesanía de otros países, pero la persona que está detrás de esa mesa lo que hacía era ir a la India o ir a México o a otro sitio y compraba y vendía. Entonces no tiene nada que ver a una feria de artesanía de gente que realmente trabaja la artesanía y está aquí. Tú no puedes competir con esos precios. Entonces, 2 años que no venía, y bueno, yo hay un poco de todo. Bai, gaztetxokoakin etorri gare. Tik? Arrasatetik. Baina hartu zer egin duzue ba? Ba, jungare gauzak ikusten eta jaberuak erosten eta holan. Erosketa batzu egiteko ere aprobetxatu. Bai. Euskal Herria aldizkaria badakigu festa honekin zelako lotura estua daukan eta oro har Sua argitaletxeak ateatzen dituen produktuak, liburuak, aldizkariak, jakina beti egoten dira hemen eta beti oso harrera ona ukitzen dute. Hauxe aukeratu duzue, ikusi duzue ze aukera zegoen eta esan duzue guk gaur Argentinako parrilla da. Goizien etorri ganien lehenengo gauzia. Horrekin pipau da, ona etorri. Da, goizien. Beraz, gustoko jana dauzuentzako. Bai. Ze berezitasun dauka ba? Ez da, txaurreko baten probo inuen bada, oso ona. Están súper cremosas, tiene un buen sabor a pimentón, están muy buenas. A la hora de comer casi, hemos dado una vueltita y ahora pues eso, a comer. Y luego otra vueltita. Pizza aukeratu duzuela, ezta? Hau da laugarrena edo bosgarrena da. Laugarrena edo bosgarrena? Bai, lehenengo. Zaren aurretik ze izan da? Pintxo morunoak lehenengo hartu du, gero saltxitxa batzuk, baita eta takitoa da nintxoitxeme, bai, takito mexikanoa, da bukatu entzaiei, baina hori betorriko da. Ai, oso gauza politxea daz. Baina, bueno, ondi ez du bien para larrei. Bueno, oinatiko izanik, suposatzen dut ezagutuko zenuela aurretik ere, Mundumira jaia, ez da? Ba, iagun gare gautzengo da, laugarren aldiz, ba, ez da? Eta zerbait konkretuki ikusi edo entzuteko asmorik bai? Egiz esan ez gare torriola gauza garbisekin. Torre gare, ikustera. Dauena,
Bueno, dantzan, pixka bat. Pixka bat. Gutxi, Gustatzen ez dizu erritmo? Bai, ondo. Bai. Oso ondo egia da, aurten lehenengo aldia etortzen naizena eta bai, ondo. Bai, beti bezala, mundu miran bertzera gambientzia. Mundu miran eta gustatzen zaizu asko. Gaur eguna pasatu zuen elketan? Bai, egun erdia eta bi arrebe lortu gara. Lagunak garagu. Irrien lagunak garagu. Aur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irria egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Hor datoz hemen, Mari Kalambre eta? Martin Bertxo, Martin Ber lagunentzat. Eta zertan zabiltzate? Ba hemen lagunak egiten, ongi pasatzen, jolasean. Zezena etorri behar du, Sanferminak egin behar ditugu, Martin Ber? Zero txiki da. Ai, eta horrela egiteko lagunak puxatu egingo dituzuen. Lagunak egiten, beti. Arratsaldea da, gaur goizean lagun asko egin alde dituzue. Pila bat. Ez da egiten kontatzen, zenbat, pila bat. Eta bertso asko, eta Martin Berrek izton bertsoa botatzen ditu. Ai? Baina usartuko alza. Lotxa ematen du. Gure txiki bat. Lotxa ematen du. Ez dago ikatuta. Hau irukote skate pista bat, da? Bai, noiztik ibiltzen da, skate pistan patineterik gabe? Gaurtik, patinete barik zabiltzatelako. Hala ere? Ba, ondo. Margotzen. Den urdinez ez duzu ba margotuko? Ez, margotu dut bize hori. Ikusi dut dira lider porretira badakizan olako.